Kaixo da noi, fabrikazio aurreratuaren eta makina erremintaren kongresuan gaude eta Tecnaliak Fagor-Arrasate eta konikerrekin batera kompositezko zuntz lehorreko aurreformak fabrikatzeko instalakuntz aurreratu bat aurkezten ari da. Garapen hau, Fagor-Arrasateren behar bati erantzuna ematera dator, bereiek dituzte mota hontako instalakuntzen errentagarritasun ekonomikoa eta eraginkortasun energetikoa hobetu nahi dutelako. Eta aldi berean, merkatu aeronautikoako merkatuan lehiakortasun handia lortu. Kompositezko aurreformak fabrikatzeko instalakuntzetan erabiltzen den berotze iturri konbentzionalak ez dira oso eraginkorrak. Prozesuari ematen zaion beroaren zati handi bat aurreformazioa gauzatzen den moldeetan transferitzen baita. Honela, Tecnaliak garatua eta patentatua duen zuzeneko beroketa erresistiboaren teknologia Fagor-Arrasateren aurreformazio lineatan moldatzen eta baliozkotzen ari da. Lortu direlarik, ziklo denborak asko jaistea eta kontsumo energetikoa 180-era murriztuz.